Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Mikel Asiain etorri da gurekin hitz egitera geroa baitik, eta ondoren Santos Hindako etxearekin hitz egingo dugu pentsiodunen izenean. Horren aurretik, has gaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroak zigorra jarriko die kontratuak erregistratzen ez dituzten etxebizitzen errentariei. Lehenengo puntuan, gobernuak diru laguntzak emango dizkie beren jabetzak erregistratu dituzten 20.000 jabe ingururi. Bigarren puntuan, kalkulatzen du estresatutako eremu deklaratzeak alokairuak 8,6% jaitsi dituela. Argazki nagusian, UAGN eta ENHek antolatuta eta UKAN, Semilla eta Belarra, Abeltzain elkartea eta Againen babespean, 100 pertsona atera ziren kalera atzo Europar Batasunak Mercosurrekin duen merkataritza akordioaren aurka protestatzeko. Honen titularrean, nekazaritza sektorea EB Mercosur itunaren aurka protestatzen ari da. Eskuin zutabean, alde batetik, oilok terrorismoaren biktimentzako lege berria eta osoagoa iragarri du. Bestetik, txibite zurekinekin zarpiatu egiten da Mercosurren kontura. Jarraian, pentsiodunek UPN-eri eta PP-ri leporatzen diete aurten igoerarik gabe uztea. Ondoren, Maristaseko Merkatu Libreko 58 etxebizitzak otsailean entregatuko dira. Azkenik, kaleraketa bat berretsi da desgaitasunak dituzten 3 langile emakumeren sexu jazarpenagatik. Horiz, baskoiak erromanizazioaren aurretik, erakusketa batek Irulegiko eskua aurkitu zen etxea berreskuratzen du. Ondoren, Kaja Ruralek oin bat turrean. Azkenik, Ruben Garziak dio, askoz pertsona hobea bihurtu nahi hemen. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroan alokairu prezioen mugak epe luzeko alokairuak murrizten ditu eta denboraldiko alokairuak igotzen ditu. Etxebizitza erregistratzen ez duen edonork 300 eta 3.000 euro arteko isuna jasoko du. Irudi nagusian, Maria Luz Bikondos, Diario de Navarra, Erik Zabala, Berrikuntza, Michael Hobush, Volkswagen Navarra, eta Antonio Sánchez, Ubesa. Honen lerroburua, Nafarroako ekonomia aztergai. 200 pertsona baino gehiago Diario de Navarra eta DN Managementen 2026 Expectations foroan. Eskuineko berrietan, batetik, etorkinek bultzatu dute biztanleriaren hazkundea Iruñean. Jarraian, Nafarroako nekazariek kalean ohartarazi dute Mercosurren ondorioez. Ondoren, Zarzalejosek dio, Sánchezek badaki PSOE ondoratzen ari dela. Azkenik, gutxieneko soldata 1.221 eurora igoko da. Goiko aldeko berrietan, batetik, Huelbak Adamuzeko tragedian hildakoen alde otoitz egiten du. Bestetik, Puente ministroak ez du senatuan ebazpen bakar bat ere onartu. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Psikopata hutsak dira etxegabetze enpresen kideak, zuitotzen ahalegintzen dira. Etxegabetze taldeek 4 kasutan esku hartu dute Bizkaian azken hilabetean. Argazki nagusian, Agirre, Ezkerretik bigarrena, eta udal gobernuko kideek atzoko osoko bilkuran puntu bat bozkatzen. Honen titularrean, Amaia Agirre Getxoko alkateak ez du dimisioa eman, oposizioak mozio batean hala eskatu arren. Beheko berrietan, gutxieneko soldata 1.221 eurora igotzea hitzartu dute Madrilen. Azpian, Lemoako udalak agindu du Agarre auzoko etxebizitzak usteko 24 orduan. Jarraian, Euskal Herria baterak Lizarran ospatuko du aberri eguna. Ondoan, Bizkaiko nekazariek herritarrei eskatu diete erreparatzeko jakien jatorriari. Azkenik, Emakumeak Zientzian programa ondu dute 10. urtez, otsailaren 3tik 11-arako. Beheko eskuineko berrian, txertoen trazabilitatea ikertu du Osakidetzak beste 78 kasu potentzial atzeman ostean. Goiko berrian, Unai eta Beñat Gaztelumendi, komikilarien hitzetan, hortxe da jolasa, fikziotik ikusten dugu errealitatea eta errealitatetik fikzioa.
Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroak bide egokia erakusten du etxebizitza politikan. Bartzelonan frogatu denaren ildotik, Nafarroan tentsio eremuen aplikazioak erakusten du, magia izan gabe, etxebizitza legeak alokairuaren prezioa erregulatzen guztiz laguntzen duela. Argazki nagusian, Getxoko alkateak bere dimisioa eskatzen ari diren gehiengoari jaramonik egin gabe uzten ditu. Ez dut nire kargua utziko, zarata egiten dutenek politika bakarra izatea eskatzen didatelako. Horrela erantzun zion Amaia Agirre EAJ-ko kideak atzo Getxoko udalbatzako gehiengoari. Tartean, osasun publikoa. Osakidetzak beste 2 txerto mota iraungi eman zituen. Beheko berrietan, batetik, Iran presionatuz, gerra haizea ospotzen ari dira AEB eta Europa. Bestetik, lurraren tamaina eta orbita antzekoa duen planeta bat aurkitu dute. Jarraitzeko, Asier Osanbelak dio, erronka ondo egitea eta aukerak izatea da. Ezkerreko berrian, Intza Gurrutxaga eta Markel Adinen hitzetan, zapalkuntzak eremu guztietan antolatzera behartzen gaitu. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela dio titular nagusiak. Edurne Abaigar, GKS. Faxismotik ez gaude salbu, gero eta gertuago dugu. Urtarrilaren 31-arako manifestaziora deitu du GKS gazte antolakundeak, Bilbon eta Iruñean, faxismoaren eta estatu autoritarioen aurka. Antolatzaileen esanetan, mobilizazioa ez da helmuga bat, baizik eta datozen hilabeteetan borroka antifaxista garatzeko abiapuntua. Eskuineko berrietan, hizkuntza gutxituak jalgi mundura. Julen Villarreal Morenok euskara den altxorrari esker ezagutu ditu munduko bazterrotako hainbat hizkuntza gutxitu, eta haren eskutik Senegalera egin dugu bidaia. Bezesal liburuaren Senegaleko bedik komunitatearen istorio, kondaira eta esaerak jaso ditu hizkuntzalariak. 80 kontalariren hitzak eta 163 testu orotara. Behekaldean, Einautzu Bizarreta, Trigger. Aretoetatik kanpo jendea harritzen da, baina gustura hartzen dute proposamena. Bielontxoroa eskuartean eta pedalakoinetan sortzen du gehienetan musika Zubizarretak. Estilo klasikotik aldenduta, bestelako lengoaiak txertatuta eta aretoak ez diren espazio berezietan egin ohi ditu bere sorkuntzak. Arratsaleko 8etan zaldiko maldikon arituko da gaur. Ondotik, Markel Gomez bide ere entzuteko aukera izango da. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo Mikel, ongi etorri gurera gaur, zer moduz? Oso ongi, plazer bat beste behin, gutxitan etorri nahitzona, baina ona etortzea beti plazer bat da guretzat. Mi esker. Bueno, lehenik eta behin, Mikel Asiain, gero abaietik zatoz. Bai. Laburki, edo zein herritarrek uler dezan, zeintzu dira gero abaien balioak, zeintzu dira helburuak, pixka bat, nondik norakoak? Nik bereziki azpimarratuko nuke 2011 urtean jaio ginen, aldez aurretik Nafarroa. Bai, zegoen izan zen, gero talde hori apurtu zen, eta gutako batzuk geroa bai sortu genuen. Ein batean Nafarroa baitik sortutako ideiak eta politikak egiteko era jarraipena emateko. Eta horren geroztik hemen gaude, 2015an lortu genuen aldaketaren gobernua, uste dute oso une garrantzitsua izan zen Nafarroarentzat bereziki, eta hor jarraitzen dugu, gure helburua da politika erreala egitea, populismotik oso urrun, eta hori
benetako politika erreala ekintzekin, ez hitzekin bakarrik baizik eta ekintzekin. Eta nik uste dut azken urte hauetan adierazi dugu eta demostratu dugu gai garela hori egiteko hain zuzen ere. Aipatu duzu 2011an sortu zen dutela geroa bai. Bai. Sorkuntza hori izan zen zerbait espontaneoa, komila tartean, zerbait momentu batekoa edo aldez aurretik mamitzen jun zen zerbait? Aipatu dudan bezala, aldez aurretik zegoen Nafarroa, Nafarroa bai, eta horrexegatik, hein batean horri jarraipena eman genion, ezta? Talde batzuk zeuden garai hartan, Nafarroa bain, eta ez dakite AJ, Euskal Alkartasuna, independente batzuk ere bai, batzarre, eta une batean apurtu zen talde hori eta jarraipena emateko bereziki, ideiei nagusiei horrexegatik pentsatzen genuen bat zegoen hor gelditzen zela Nafarroko politikan hutsune bat, Nafarroa bairik gabe, eta horrexegatik pentsatu genuen ildo beretik jarraitzeko jarraipena eman behar genuela talde horri. Eta horrela sortu zen, pentsatzen genuen ezin genuela utzi espazio politiko hori, eta horrexegatik sortu zen geroa bai. Nafarroako Unibertsitate Publikoak eraikin berri bat inauguratu berri du, Osasun Zientzia Fakultatekoa, eta zuek aipatzen duzue mugarri bat izan dela hori. Bai, horatu behar dugu, aipatu lehenago ere 2005 urtea, eta entzuen ere gure hauteskunde programa horretan, urretako hauteskunde programan, eramaten genuela hemen Nafarroan sortu behar zela osasun fakultaten edo osasun zientzien fakultatean, medikuntza, ezta? Hasiera batean medikuntzari buruz hitz egin genuen, gero luzatu da eta zabaldu da, eta osasun zientzien inguruko fakultate bat sortu da. Baina gure hauteskunde programa horretan eramaten genuen, aldez aurretik bakarrik unibertsitate pribatuan zegoelako osasun ikasketen ingurukoak, eta pentsatzen genuen horre, zerbait falta zela unibertsitate publikoan, gure ikasketak edo Nafarroko ikasleek ikasketa horiek egin alezateko zerbait faltan zela, ezta. Eta horrexegatik tematu ginen, bereziki Usue Barkozen lideratuta gobernu horretan, fakultate hori sortu, ikasketa horiek sortu behar zirela, eta lan egin zen, gogoretagoz, lan egin zen hori lortzeko, eta hasiera batean ikerketa batzuk egin ziren, ikusten albide eragarriak zirela, NUPen barruan ere ikerketak egin ziren, batera jarri ziren ikerketa horiek, eta horri esker, lehenengo horri jarri ziren, eta baimena lortu zen ere Madrildik, esan zera, eskaera bat zuk planteamendu bat egin behar duzu, eta Madrildik baimena eman ez da. Aneka delakoa ematen du baimena. Lortu zen baimena hori, eta 2019an, hain zuen ere, irailan, zen lehenengo promozioa. Eta promozio horrek bukatu du bere ikasketak, hain zuzen ere, joan den ekainan, 2015ko ekainan. Beraz, zorionez dugu kalean lehenengo medikuntza ikasketako promozioa, NUPen egindakoa, Nafarroko Unibertsitate Publikoan egindakoa, lehenago aipatu den bezala, bai Opuseko unibertsitatean, unibertsitate pribatuan, bai egin ziteken, baina ez Nafarroko Unibertsitate Publikoan. Hor bat zegoen hutsune bat, eta hutsune hori bete da, eta orain ez bakarrik, eta gainera, horrekin lotuta, eraikuntza berri hori egin da, eta joan den astelehenean hain zuzen ere egin zen eraikuntza horren inaugurazioa. Duela, okerretuan hau duela 3 urte zen eraikuntza egiten, eta bukatu da duela gutxi, eta horrezatik joan den astelehean egin zen inaugurazio hori. Egia esateko egon nintzen bizitan, antolatu zuten ekitaldi berezi bat, ezta, merezi duen bezala, eta gu geroa bai bezala oso arro sentitzen gara, esan dut ematu ginen, pentsatzen genuen hor hutsune ikaragarria bat zela, eta bereziki Nafarroako
herritarrontzat, Nafarroako ikasleontzat oso garrantzitsua izan zitekeela halako ikasketak Nafarroako Unibertsitate Publikoan hemen edukitzea izatea, aukera hori ematea, eta zorionez, lehengo promozioa ja kalean dago eta erakuntza berri batekin, eta egia esateko oso arro sentitzen gara. Gainera hori esaten arintzen bezala erakuntza benetan merezi du ikustea, oso polita, kanpotik eta barnetik ere bai oso ongi hornituta. Hori esan behar nizun, eraikuntza berriak batzutan igual izaten dira pixka bat hotzak edo dena ingarbia egoten da, ez dakit zer dauka berezia eraikuntza honek edo ikusten zaitut konfiantzarekin zergatik uste duzu izango dela benetan eraikin hon bat? Bueno, bereziki egokia, esan zera edozein eraikuntza oso beroa edo ekargarra izan behar du, bertan edo erabilentzat, ezta? Eta kasu honetan, nik uste dut ongi horren dituta, guk behintzat ikusi genuena, oso zabala, oso argia bereziki, ikusi genituen areto batzuk eta benetan ongi horniturik zeuden guztiak, nik medikuntzari buruz oso gutxi dakit edo erizantzari buruz, baina iruditu zitzaidan eta eman ziguten azalpenen arabera oso ongi hornituta, prestatuta, beroa zen gainera, toki batzutan kanpotik eta barnetik egurra erabili dute eta nik uste dut egurrak badu zerbait berezia ez da ematen dio edo zein erakuntzari berotasun berezi bat eta nik uste nabaritzen zela erakuntza horretan, ez da. Eta horretaz aparte aretoak oso ongi banaturik, oso ongi horniturik, oso ongi prestaturik, dagokion gaiari buruz prestakuntzak egin alizateko, ez da. Gero abaien asko hitz egiten duzu zerbitzu publikoen inguruan, zeuk aipatu duzu Opusen bazegoen aukera pribatuen egiteko, baina orain publikoan ere egin daiteke. Aldarrikapen moduko bat da medikuntza edo osasun zientziak publikora eramatea? Zalantza barik egin handi batean behintzat gu pentsatzen dugu hezkuntzari buruz hitz egiten ari gara, azken finean ikasketei buruz ari gara, eta pentsatzen genuen, eta pentsatzen dugu ere, arlo guztietan, hezkuntzako arlo guztietan, zerbitzu publiko bezala, zerbitzu publiko gisa, ez dagoela batere utzunerik izan behar. Arlo guztietara zabaldu behar dela, kasu honetan adibide bat besterik ez da. Baina hor zegoen aipatu den bezala hutsune bat medikuntzan, zegoen behintzat Nafarroako populazio zati batetik, zegoen behintzat alako aldarrikapena, alako eskaera, eta guk jaso genuen aldarrikapen hori, eskari hori, eta gauzatu dugu. Eta kasu honetan egiten den bezala, beste kasu batzutan egin beharko zen ere, orain ez zait buruatzen bat, baina bai. Aipatu den bezala, hutsune bat zegoen, tematu ginen, pentsatzen genuen hori oso ekoia zela gure herritarrontzat, gure geroko ikasleentzat, eta horrexegatik sortu genuen, eskatu genuen, eta sortu genuen, eta lortu genuen halako fakultatea Nafarroako Unibertsitate Publikoaren barruan, ez da. Aipatu duzu 2019an medikuntzako lehenengo gradu ireki zela, orain osasun zientzien fakultaten eraiki berria inauguratu da. Honek zer esan nahi du Nafarroako familia arrunt batentzako? Ez soilik medikuntza ikasi nahi du norbaitentzat, familia arrunt batentzako honek zer esan nahi du? Bueno, aukera handiagoak dituela, alde batetik bi fakultatez berdinetan ikasteko aukera duela, kontuan hartu behar dugu, unibertsitate pribatuan matrikulak badutela prezio handia, eta kasu batzutan bekei esker posiblea da herritarron arruntzentzat hor ikastea, beste kasu batzutan zoritxarrez ez dela posible. Baina Nafarroako Unibertsitate Publikoan matrikulak oso bideragarria dira, edozein familiarentzat, Nafarroako familiarentzat, posiblea da Nafarroako Unibertsitate Publikoan ikastea, eta kasu honetan medikuntzarekin zabaldu da bere aukera, ez da, beraz, edozein ikaslearentzat, hemendik aurrera, 19tik aurrera ja, posiblea da
bokazioari baldin baduzu, medikuntza ikasteko bokazioari baldin baduzu, egin ahal izateko. Bideratu da egin handi batean lehenago murritzagoa zen aukera hori, eta orain beraz zabaldu da edozein Nafarroako herritarrentzat. Aipatzen duzue baita ere, eraikin berri honek eta laguntzen duela talentua tokian geratzen. Bai, lehenago kasu batzutan, posible ez bazuten hemen ikastea, prezioentzat adibidez, ezta, garesti samar duten edo haien boltsekoentzat ezinezkoa zelako, kasu batzutan ikasle edo batzut asko kanpora joten ziren, ezta, ikasketa horiek bideratu ahal izateko, eta batzutan, askotan ikasketak kanpoan egiten baduzu, gero ja garatzen duzu zure bizitza ikasketak egin duzun tokian, hirian, ezta. Kasu honetan, zabaltzen da aukera hemen ikasteko, eta beraz, behin karrera bukatu eta gero, ikasketak bukatu eta gero, baduzu aukera handiagoak hemen gelditzeko. Gainera badugu, ospital publikoa ere, Nafarroko ospitala, eta zabaltzen dirain handi batean aukera horiek ikasteko, eta gero hemen gelditzeko, eta zure karrera profesionala, kasu honetan mediku bezala, erizain bezala, psikologa bezala, hemen gelditzeko. Beraz, talentua, Nafarroko talentua hemen geldituko da ere. Agian badago gazteren bat medikuntza ikasi nahi duena, eta zalantza eduki dezakeena Nafarroako Unibertsitate Publikoan ikaso agian titula oso berria delako, beldurrez, zer esango zenioke zalantza horretan egon daiteken pertsona bati? Bat ere beldurrik gabe, ez du izan behar esan zera lehenengo promozioak kanpoan dago, eta horietako batekin itzengo balu, ziurazki hitz politenak edo berenak botako lioke, ezta, transmituko lioke. Nik ustut, esan dute lehenago, halako ikasketak martxan jartzeko, ikerketa oso sakonak egin behar duzu, txosten sakon bat, esan dut egin behar da, alde batetik Nafarroko gobernutik egin zen bezala, eta gero unibertsitate publikotik ere egin zen txosten potente bat, jakinarazteko, aurkezteko, zegokion tokian, ikasketa horiek bideragarriak zirela. Baina arlo guztietan, ekonomikoki, teknologikoki, profesionalki, beraz hori aldez aurretik ziurtatuta dago. Eta esan dudan bezala hori lehenengo promozioa kalean dago, eta horrek esan nahi du ongi joan dela, eta 70 piko mediku berriak ditugula une honetan Nafarroan. Eta irekitzen dizkiela ateak, zuk aipatu izun, balizko ikasle horiek. Zalantza barik, bokazioari baldin badute, hemen etxean orain zorionez badute hori ikasteko, hori egiteko medikuntza, eta gero hemen, espero dezagun hemen jarraitu dezatela, bere bizitza profesionalarekin, hain zuen ere medikuak beharrezkoak dira, toki guztietan medikua falta direla, beraz hemen egiten badute ikasketak eta hemen jarraitzen badute profesionalki bere bizitza garatzen, ongi etorriak eta animo. Euneko konfiantza orduan. Bai, bat zalantza bari. Gainera, hori badute praktikak egiten zen zera ospitalan bertan dute, fakultatea orain ere bai, praktikak egiteko antxe bertan orduan, bai. Dena lotuta dago, toki berean antxe bertan, orduan bai, zalantza barik, egunean aurrera. Aipatzen duzu baita ere, inaugurazio honek, medikuntza fakultateak, titulo berriak, berdintasunean ere eragiten duela. Hezkuntza publikoa, izan unibertsitatekoa, izan aurren hezkuntza publikoak, benetan eraginkorra da berdintasunerako? Bai, funtsezkoa da hezkuntza publikoa, funtsezkoa da, esan otzera, ez dakit agian, atzera joan beharko genuke ez da, pizkat historia aztertzeko jakiteko, duela 100 urte nork ikasten zuen, ez bakarrik Nafarroan baizik eta orokorrean estatu osoan, eta mundu mailan ere bai. Eta, zentro pribatuetan egiten zen, dirudunak ikasi ahal zuten, baina familia arruntetan hori ezinezkoa izaten zen. Zorionez, hezkuntza publikoari esker hori zabaltzen joan zen,
eta horrexegatik toki guztietara eta arlo guztietara ailegatu behar du hezkuntza publikoa. Funtsezkoa da benetan sistema justu on bat izan nahi baldin badugu. Aukera guztiok izan behar dugu. Eta hezkuntza funtsezkoa da zure bizitza hein zabalean ulertuta garatu ahal izateko. Funtsezkoa benetan. Hezkuntza publikoari tiraka, gaur egun Nafarroaren egoera agian euskarari begiratuta oso polarizatua dago, iparraldean agian euskara gehiago entzuten da, hegoaldean gutxiago, zein da zuen ikuspuntua egoera horrekiko? Tiraka ere atzera begiratu behar dugu, zoritzarrez Lorra onartu zenean horrekin batera etorri zen euskararen legea eta horrekin batera etorri zen ere zonifikazioa alde oso irmoki, tinkoki esan behar dut gu geroa bai bezala zonifikazioaren kontra izan ginen eta gaude ezta. Ez du bater zentzurik eremu ezberdinetan banatzea Nafarroa ezta, alde batetik eremu euskalduna, beste aldetik eremu mistoa eta beste aldetik eremu euskalduna. Izan dut, hizkuntza badago, kasu honetan euskara, Nafarroan bi hizkuntzak, euskara eta gaztelania, baina ez du bater zentzurik ni persona bezala, Mikel Asain bezala, edo zu, Marcos bezala, Elizondon bizitzen bazara eskubide batzuk dituzu, edo ditut, Iruñan bizi banaiz edo bizi bazara beste motako eskubideak eta Tuteran bizi bazara edo bizi banaiz beste motako eskubideak. Eskubideak personenak dira, zurea edo nirea, beraz eskubide berberak izan behar ditut Tuteran, Iruñan edo Elizondon banaiz ezta. Kasu honetan zonifikazioari esker ez da gertatzen. Beraz, zoritxarrez une honetan horrela gaude, zoritxarrez ere euskara tresna politiko bezala erabili da eta erabiltzen ari da oraindik ere talde politiko ezberdinetatik. Inposizio hitza ere erabili da, askotan erabiltzen eta oraindik ere erabiltzen da inposizioa inori ez zaio inposatzen zein motako hezkuntzan ikasi behar duen edo hitz egin behar duen. Hori da aberastasuna, esan dut euskara aberastasuna da, eta zonifikazioarekin bukatu beharko genuke. Zoritxarrez, inoiz ez da izan hori lege baten bidez egin behar da, lege hori aldatu behar da edo desustatu egin behar da, baina zoritxarrez ez dugu parlamentuan gehiengo bat hori lortzeko. Bestela zalantza barik egingo genuke, planteatuko genuke horrekin bukatzea. Baina zoritxarrez edaten duan bezala ditugu gehiengo bat parlamentuan, une honetan bildugu eta agian kontigo zurekin bai horren alde esan egite lege horren kontra bozkatuko genuke, esan dut 9-6-6-6 beraz 19 boto alde izango genuke horren hori deusestatzeko eta 31 kontra, beraz une honetan zoritxarrez ezinezkoa da zonifikazioarekin bukatzea. Asko entzuten da gaur egun zerbitzu publikoetan asko gastatzen dela. Asko barkatu? Asko gastatzen dela, diru asko gastatzen dela zerbitzu publikoetan. Zer diozu ezuk horren inguruan? Nik esango nuke oker horrela pentsatzen duena oker ibiltzen dela, oso oker gainera. Zerbitzu publikoak inoiz ez dira gastuak, inbertsioak baizik. Lehenago hezkuntzari buruz hitz egin dugu eta heziketa hezkuntza inoiz ez da gastu bat, zu txikitan azten bazara eskola batean, zer nahi duzu, nire kasuan nahi dut nire seme-alabentzat, hezkuntza ahalik eta hoberena eta horretarako baliabide publikoak, bai ekonomikoak eta bai personalak, giza eskubideak, beharkatu giza errekursoak, baliabideak, beharrezkoak, ezinbestekoak dira, hori garatzeko, berdintasuna lortzeko, beraz ez dira gastuak, edo osasungintzan, edo giza eskubideetan, inoiz ez dira gastuak, beti inbertsioak dira, txiki horiek, une batean, orain ikasleak direnak adibidez hezkuntzari buruz hitz egiten,
une honetan ikaslea dira, baina beste monteo batean medikuak, medikuntzari buruz hitz egin dugulako, medikuak izango dira, ingenieriak izango dira, edo mekanikariak berdin zait, baina zerbitzu publikoen bidez ikasketa horiek egin dezakete, gero profesionalki hemen bere bizitza garatu ahal izateko. Beraz, edo osasungintzan inbertitzen den dirua, gastatzen ez, inbertitu. Beraz, medikoa behar dugu, bai, osasungintza publiko on bat nahi izan baldin badugu, zalantza barik inbertitu behar da. Baliabidetan, eraikuntzetan, tresnetan, medikuekin noski baietz, hasteko, edo beste motako arloetan ere bai, bai, ezinbestekoa da inbertsio hori. Inbertsio buruz hitz egiten, agian hezkuntza eta osasunak zalantzak eduki daitezke, baina babestuagoak egon daitezke ekonomikoki. Beste batzuk diote kultura ez dagoela babestua, beste batzuk diote kulturan gehiegi inbertitzen dela, beste herrialde batzuetan beste inbertsio motak gertatzen dira kulturan, zein da zuen ikusmoldea? Bueno, beti izango dira alako eztabaidak, ez da, inoiz ez da inbertitzen, edo nori gustatu ahalko zaion moduan, ez da, baina aurrekontuak dira, eta zuk beti egin behar duzun banaketa bat, ez da, kasu honetan Nafarroako Gobernuaren barruan egiten dira banaketak departamentuen arabera, beharren arabera. Ziurazki, edozein kontseilariak diru gehiago nahiko luke bere departamentuarentzat, kasu honetan kulturaz ari bagara, ziurazki ez nagoela Andreak diru gehiago nahiko luke bere departamentuarentzat. Baina, gobernuaren barnean egiten da halako azterketa bat, halako banaketa bat, gero negoziatzen da departamentu ezberdinen artean, eta guztietan, eta kulturari dagokio, gauza bera esan, ziurazki, esan dudan bezala, ez nagoela Andreak, ez nagoela konseilariak, diru gehiago nahiko luke, eta ziurazki kanpotik agian jende askok edo gutxik pentsatuko dute kulturan gehiegi edo gutxiegi inbertitzen dela. Baina esaten dudan bezala hori halako oreka bat bilatu saiatzen behintzat egiten dugu eta horrela gertatzen da, baina ez bakarrik kulturarekin baizik eta departamentu guztiekin, ez da. Bukatzeko, azken bi galdera. Zer esango zinioke politikaz nekatuta dagoen pertsona bati? Hori entzuten dudanean arriskutsua iruditzen zait, bereziki mundua dagoen bezala ikusten, ez da, geopolitika erotu da, ikusten badu zer gertatzen ari den estatu batuetan, adibidez, aste honetan Minneapolisen edo azken aste hauetan Minneapolisen gertatu zena, edo berdin zait ez bakarrik hor gazan aldez aurretik badarmatzagu ia 3 urte, denok dakigu zer gertatzen ari den, Europan zer gertatzen ari den eskuin muturrarekin, edo estatu beran ere izan hori eskuin muturraren gorakada ikaragarria. Beraz, halako mezuak nekatuta nago politikaz esan hori zera, nik ez dut parte hartu nahi politikan, nik ez dut nire aldarrikapenak egin, nik ez dut nahi niritziak eman. Nahiago dut beste batzu, hori da gure ustez, edo nire ustez behintzat, elikadura eskuin muturrarentzat. Autokraziarentzat edo diktadura batentzat. Eta horrezegatik bereziki sare sozialetan, gero eta gehiago entzuten dira halako mezuak, Frankoarekin hobe bizi ginen. Ziurazki, hori esaten dutenek, ez zekiten nola bizitzen zen frankismo garaian, ez dakite zer den benetan diktadura bat, zer nola borrokatu zuten gure aurrerakoiek demokrazia bat lortzeko, eskubideak lortzeko. Beraz horrezegatik politikaz, mezu arriskutsuak, oso arriskutsuak iruditzen zaizkit, eta baztertuko nuke berehala, hain zuen ere justu kontrako egitea. Ez parte hartu behar dut ahalik eta gehien, eta toki gehienetan, hain zuen ere, nire itziak, nire larrikapenak, nire eskaerak egin ahal izateko. Bukatzeko azkenik,
Aipatu duzu zeintzu diren pixka bat egin dituzuen lanak azken urteetan, orain osasun zientzien fakultatekoarekin berria inauguratu berri duzue. Zein da hurrengo helburua? Helburuak aipatuko nituzke, legealdi honetan urte eta gutxi falta da bukatzeko, baina tartean nik uste dut lehentasun potenteak, importanteak, garrantzitsua ditugula. Alde batetik osasun gaintzari buruz hitz egin dugunez, osasun lege berria, hor egosten ari da eta espero dezagun parlamentura ahalik eta lasterren ailegatzea legealdi honetan horrekin bukatzeko. Aurrekoa 1980ekoa da, beraz garai hartako gizartea, Nafarroko gizartea eta gaurrengoa ez du bat ere zerikusirik hori alde batetik, eta gaurko gizartea baitu erronka arlo horretan importanteak eta erantzun behar zaie. Gero gauza bera industria legearekin, bereziki prozedura administratiboak errazteko eta transizio ekologikoa eta digitalarekin laguntzeko erronka importanteak ere bai. Eta gero landa garapenerako eta despopulazioaren kontrako legea ere bai hor dago, eta hirurak ailegatu behar dira parlamentura legealdia bukatu baino lehen aurrera eramateko. Eta gero tartean ere baitu adibidez autogobernuaren ingurukoa oraindik LORAFNA 1992koa da, beraz hor jasotzen ziren Nafarroari zegozkion konpetentzia batzuk, eta oraindik horietako batzuk transferitu gabe, beraz pasa dira 54 urte onartu zenetik lege hori, eta oraindik zoritzarrez eta salatu behar dugu zoritzarrez kompetentzia batzuk, dagozkigun kompetentzia batzuk Madrildik transferitu gabe daude ezta. Eta aldarrikatu behar dugu, jarraitu behar dugu aldarrikatzen ahalik eta lasterren ailegatzeko. Autogobernua handitzeko, pentsatzen dugu Nafarroa garatzeko ezinbestekoa dela autogobernu hori, eta beraz dagozkigun kompetentzia guztiak ahalik eta lasterren hemen izatea. Oso ondo, mila esker gurera etortzeagatik, Mikel. Bai, plazer bat izan da. Eta ikusiko gara hurrengo batean. Bai, mila esker zuei. Ostiralaren lehenengo partean, erdi mailako hodeiak eta hodeiak izango dira nagusi. Saretuago egongo da eta euria egiteko aukera txikiagoa izango da. Arratsaldea aurrera joan ahala, hodei trinkoagoak agertuko dira, eta arratsaldearen amaieran eta gauean, zaparrada txiki ertainak egingo ditu noizbehinka, batez ere Kantauri isurialdean. Elurko eta jaitsiko da eta egunaren azken orduetan 1000 metro inguruan egongo da. Hegoaldeko eta hego-mendebaldeko haize zakarra, egunaren amaieran mendebaldera aldatu eta kostaldean are gehiago indartu egingo da. Larunbatean zerua hodeitsu edo oso hodeitsu egongo da eta noizbehinka zaparradak egingo ditu, batez ere Kantauri isurialdean. Zaparradak txikiak izango dira orokorrean, baina egunaren lehenengo partean trumoitsuak eta mardulagoak izan daitezke, batez ere kostaldean. Goizean goiz elurkota 1000 metro inguruan egongo da. Gero igo eta arratsalde aurrera joan ahala 1500 metrotik gora kokatuko da. Mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada oso gogorrekin. Egunaren amaieran haizeak indarra galdu egingo du eta hegoaldera aldatuko da. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko da. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, ongi etorri Santos gurera gaur zer moduz? Bai, egunon, ongi ere, zu ere zer moduz, ongi? Ondo, hementxe. Denok ongi. Bueno, lehenik eta behin, nor zara, nondik zatoz? Ni Santos naiz eta Nafarroako pentsiodunen mugimenduko partaidea,
Eta era berean, jakina diren bezala, Nafarroako pentsiodun mugimendua osatzen du ere Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua. Beraz, bien izenean ator eta saiatuko naiz zerbait esaten. Azken egunetan, albiste berri bat izan dugu, kongresuan ez da onartu pentsioaren igoera, zer gertatu da? Gertatu da, Estatuko gobernuak egin zuela dekretu bat omnibus edo izena duena, eta dekretuaren barruan bazauden puntu batzuk, eta horien tarteko puntu bat zen, pentsioen igoera 2026 urterako. Orduan, PPek, Bosek, Junts eta UPNek atzera bota zuten dekretu hori. Beraz, orain geratu gara, pentsiodunek ez dutela igoerarik izango datorren urterako. Oraingoz, gerokoak, baina oraingoz behintzat, hala gertatu da. Eta horrek zer esan nahi du pentsiodunentzako edo zer suposatzen du? Horrek suposatzen du, momentu honetan ez dagoela pentsio igotzerik, momentu honetan, Diot, ere zerbait antzekoa gertatu zen, ez da berri hau. Eta gero, Estatuko gobernuak edo parlamentuak zerbait ikusi beharko du, nola moldatu, zeren ezin gaitu utzi pentsiodunei igoerarik gabe. Orduan, hori etorriko da, lehentxe erosiago. Orain bertan, ez dakit, Estatuak edo gizarte segurantzak hilabete hontako zera ordainduko duen. Segurazki bai, baina hori ere ikusiko dugu. Jasotzen ari gara ministeritzatik edo gizarte seguratzatik datuak, datorren urteko datuak, zenbat igoera izango dugu ondori dena, baina ez dakigu hori gauzatuko den igoerarekin batera. Orduan oraingoz mantenduko da jarraitzen orain arte etorri den pentsioa. Bai. Zein zen eskatzen zen igoera? Igoera dator ja erabakia nola baitesan. Eta da, Instituto Nacional de Estadistikak edo esaten duenean zenbat igo den KPIa, IPCA, orduan horren arabera gobernuak erabakitzen du zera. Hor erabakia dago, igoera hori beti izan behar duela IPCarena. Baina horrengatik guk esaten dugu hori jakinez, ala izan behar dela, ez dugu ulertzen zergatik urtero, bueltatzen garen arazo berdinara, eta da politikoki erabili egiten dela, onartzen den, o ez den onartzen, erabakita dagoen zera. Orduan, guk planteatzen dugu, behingoz, legez onartzea behar den lekuan, eta hainbeste eztabaidatu gabe, igoera automatikoa izatea. Eta ez, orain bai, orain ez, orain gobernu hau, gero bestego ez. Zuzenean, igoera hori baieztatzea besterik ez. Zergatik da ezinbestekoa igoera hau? Prezioak, alokairua, zein da zergatik da ezinbestekoa? Hori zaila da izatea zera, beti badaude irakurketa batzutan aldekoa, beste batzutan kontrakoak, baina egia da, instituto horrek esaten duela izu, gu dauzkagun kriterioekin, da kriterio horiek onartua daude parlamentuan, hau ateratzen da. Orduan, Nafarroan, naiz eta estatuan 2,7koa izan, Nafarroan 2,6koa da. Eta beste herrialdean 3,koa eta piko. Eta orduan, hor beti egoten da kolokan, baina nik uste dut aurten denok adostua edo onartua genukala 2,7ko hori. Eta orduan, hori nahi genuen baieztatzea edo onartzea parlamentuan, eta ez da posible izan. Aipatu duzu, pentsioaren igoera, IPCaren igoerarekin bat joan behar dela. Zergatik joan behar dira elkarrekin? Ez daukagu beste neurtzeko modurik nolabait izan. Beste izango litzeke nahiko arbitrarioa edo nahiko zera, nahiko erabilgarria izango litzeke. Orduan, IPCa onartzen da, IPC hori ala izanez, zera. Orduan, hor badago IPCa kalkulatzeko momentuan, badaude zera tramposo batzuk ez, baina nik uste dut gustatu, ala ez gustatu behar dugu neurtzeko zera bat, eta hortarako IPCa onartu edo. Zergatik diot, IPC hori kalkulatzekotan egiten dute pasaden urteko, hilabeteko urte tarteko portzentaia, eta hori 12taz zatitua. Oso komplikatua da ulertzeko. Eta gu beti esan dugu, ez, IPC, hilabeteko gutxietago IPCa gehitu, eta urtean ematen dena zera. Tegia da, aurten, hartuz, 2025ko IPCa urtarrilatik abendura, bantzeko parezido ateratzen dela.
Baina suerta daiteke IPC zera. Eta guretzat IPC reala hori da. Hilabetero igotzen da IPC-a, eta horren arabera urteen bukaeran, zu badakizu zenbat igo den urte hortan. Hori planteatzen dugu. Baina bestea ere hor dago, eta bueno, hala izan beharko da. Pentsiodun batek 1.000 euro kobratzen baditu, adibidez 1.000 edo nahi duzun zifra erabili dezakezu, ze alde nabaritzen du igoera honekin izan da igoera edo igoera izan gabe? Oso igoera txikia da. Oso, ari gara 50 euroz eta ez dakit zer. 1.000-ari 2,7 zehatu ezkeroz, segurazki izango dira 27 euro eta 8 euro. Oso igoera gutxikoa da, hori garbi dago. Eta gero ere, hemen badago, komunikabideek edo edabideen partez, beti esaten da, pentsio buruz hitz egiten dutenean, pentsiodunak ze ederki bizi dire. Hau da, pentsiodunek igoera izango dute. Pentsiodunen, pentsioen tarteko, pentsioa da hainbestekoa. Eta orduan, ateratzen dituzte zifra batzuk non zerak. Eta zifra horiek hor daude, baina zifra horien gainetik badago azpian, badago ere beste egoera bat. Eta egoera hori ez da aipatzen. Pentsioen inguruan edabide guztiak oso ongi dena positiboa. Eta askotan esaten dugu, jope, baina hau gola da, ez. Eta nahi behar duzu emango ezkizute zifra batzuk, non adierazten duten, naiz eta pentsioen tarteko hori Nafarroan 1.651 izan, badauduela, persona asko hori baino gutxiago kobratzen dutenak. Ez gara fijatuko gehiago kobratzen dute, beraiek kotizatu daute, beraien eskubidea izango da. Baina badago jende askoz ere, jende gehiago gutxiago kobratzen duena. Eta hortaz... Kongresuan erabaki honekin, pentsioak ez igotzearekin nola sentitu zineten? Pixka bat, ez genen ulertzen, holako jarrera bat, oso zaila egiten da ulertzea pixka bat joko politikotik kanpo. Joko politikoan zaudenean pixka bat, ulertzen duzu, hemen bakoitza berea defendatu nahi du, besteari ez dio ez ere eman nahi, dola joku hortan. Baina pensionistek ezin gara egon joko politiko horren tartean. Horrek ez digu inori bestio mesederik egiten. Eta orain sortu den guztia, horrela dago, zer egiten dugu. Da ikusiko dugu gobernuak nola konpontzen duen egoera hau, hori oraindik ez dago garbi. Baina bai oso raro egiten dela olako egoeratan aurkitzea. Garbi dagoenean IPC-ren igoera, eta hori legez gobernuak aplikatu beharra doka igoera hori. Gero nola egiten duen, nola baieztatzen duen egoera hori, hor dago pixka bat zalantza edo koska. Eta orduan zergatik ez da onartu? Nik uste dut hor, galdetu beharko litzaioke PP, Vox, Junts eta UPN-eri. Eta UPN ere, hor dago, noski. Orduan, atzo horrengatik egin genituen manifestazioa leku batzutan, konzentrazio beste batzutan, beraien erabaki hori salatzeko eta eskatzeko benetan pentsioni igoera hori onartu dezaten. Eta beste gaietan sartu gabe, eta beste gaietan ere beraiek eskubidea izango dute esatea bai ez edo nahi dutena. Baina pentsioni igoera nik uste dut borroko hortatik kanpo geratu beharko litzakela. Askotan esaten da ez dagoela dirurik. Izan hezkuntzan, osasunean, kulturan, kasu honetan pentsioetan, egia da hori? Ez da hori ikusi beharko dituzke estatuaren kontuak nola dauen, ez? Nik uste dut dirua borondate politikoa izan ezkeroz badagoela gauza guztiak egiteko. Eta bestela, hemen badakigu batzuk zenbat irabazten duten, eta beste batzuk zenbat irabazten duten. Enpresak zenbat irabazten duten, ez dakit zerbait. Orduan, garaia da, eta beti hau aipatzen dugu, erreforma fiskala sakon bat egiteko, non gehiena dutenak gehiago ordaindu dezaten. Eta hori ez da suertatzen. Eta orduan, horre badaude beti bezala interesa politikoak ez, noraino. Eta gu pentsatzen dugu, dirua egon badagoela. Gero, zertan gastatzen den ikusiko dugu. Azkeneko adibidea da, Europako Ukrania tolako gerraintzat eta zera, estatuak dirua gastatzen ari da. Hor, dirudienez badago dirua. Orduan, guk esaten dugu, pentsioentzat ere, dirua egon badagoela, eta gainera kotizazioen arabera ateratzen da dirua, eta aurretik kotizatu dugunok, eskubide hori badugula.
Falta dena orduan borondate politikoa da. Garbi, borondate politikoa falta da. Eta orain onartu ez den igoera honek, ze mezu bidaltzen die pentsiodunei? Pixka bat, tresna izango bagina bezala, erabiltzen gaituzte alde batera eta bestela. Eta hori ezin da, ulertezina da olako jarrerak mantentzea. Eta berriro diot, Madrilen ez dakit zer gertatzen dela, eta hor joku politikoa dago, baina pentsiodunek ezin dute egon zain joku politiko horrek alde batera edo bestera egiten duen. Horrengatik diogu legez, automatikoki urteen hasieran pentsiodunek bere igoera izan beharko luketela. Aipatu duzu, pentsiodun batzuk hobeto bizi direla, gehiago kotizatu dutelako, beste batzuk okerrago, badago jendea hilabete bukaerara justu iristen dena edo akaso iristen ez dena? Datu batzuk emango dizkizut pixka bat ulertzeko. Eta badakit datuetaz buruz hitz egitenean jendea nekatzen dela edo nazkatzen dela. Nafarro momentu honetan 135.000 pentsiodun gaude. Horietatik erdiak gutxi gora emakumezkoak eta erdiak gizonezkoak. Eta hori ongi dago, bale. Baina 135.000 personetatik 51.000 personak, pensionistak, soldata minimoa baino gutxiago kobratzen dute. Hau da, 1.184 euro baino gutxiago kobratzen dute. 51.000 persona. Hau da, 118 eta piko gutxiago. Hori da, izugarri, 51.000 persona. Ematen du, Nafarroan beti aipatzen dute bizikalitate ona dela, ez da gizet, baina olakotaz ez da hitz egiten. Eta gero, kuriosoa da, hauetatik 76 emakumezkoak direla. 51.000-tik 76 emakumezkoak. Eta gero, kuriosoa da ere, tarteko pentsioa, aipatzen dena, 1.651 euro da momentu honetan. Baina hemen, emakumeak dute 1.388 euro kobratzen dute tarteko pentsioa. Gizonezkoak aldiz, 1.889. 511 euro gehiago kobratzen dute gizonezkoak tarteko pentsio hori, zera baina horrek suposatzen du, 137 gehiago kobratzen dutela gizonezkoek emakumezkoek. Eta hori ere, datu hau non dago ez? Eta badakigu jende asko esatu, bai, baina ez dute kotizatu, ez dute baizu baino. Deno badakigu eta deno baditugu amak, arrebak, ez dakiz zer, ezagunak, non badakigun ze lan egin dute bere bizitzan. Eta hori ez digula oraindik, nolabait zorra hori ez diogu ordaindu. Eta horrengatik beraien pentsioa da oso pentsio txikia eta kasu batzuetan pentsiorik ere ez. Eta gero gainera, gehienetan emakumezkoek tokatu zaie lan txarrenak eta soldata gutxiena kobratzen ziren zerak. Beraz, tala ere egoten dira impresentable batzu non esaten, baina ez dute kotizatu, horiek ez dute eskubiderik. Lasai, baina lana egin dute beste asko baino gehiago. Eta oraindik ez zaie nolabait itzuli egin duten lana horren ordaina. Gero, Nafarroan badaude gutxieneko pentsioa kobratzen dutenak. Hemen dira, 20.000 500 personak gutxieneko pentsioa. Oda, ez dute, ez da 800 eurora ailegatzen. Eta hemen ere, kuriosoa da, 15.000 emakumezkoak dira. Hau da, 75 emakumezkoak dira. Gutxieneko pentsioa kobratzen dutenak. Hor ere berriro, bueltatzen gara, pentsioan ere genero arrakala oso nabaria dela. Eta beste adibide bat jarriko dut. Badaude, deitzen diguna, pensio bat baino gehiago dituztena, pluripensionistak. Eta hemen ere badaude Nafarroan 12.000 persona daude. Eta hauetatik, hemen ere, kuriosoa da esango dut, 81 emakumezkoak dira. Osea, pentsio bat baino gehiago kobratzen dutenak ere emakumezkoa. Osea, horrek eramaten dugu pixka bat ulertzera, generoan arrakala hori norainokoa den pentsio garaian. Orduan horrengatik pentsatzen dugu, datu hobetaz ez dela gehiagik hitz egiten. Baina hor daude, eta kontuan eduki behar dugu ere, gero Nafarroan badaudela, 3.000 persona pentsio ez kontributiboa kobratzen dituztenak. 3.000. Eta gero badaude ere, 35.000 inguruko persona
errenta bermatua edo rente garantizada delakoa kobratzen dutenak. Orduan, gehitzen badituzu. 35.000 renta garantizada, 3.000 pensión ez kontributiboak, eta 51.000 persona soldata gutxienetik azpian, gutxiago, garbi ikusten da, badagoela Nafarroan egoera bat, non nik ez dut esango pobrezia, ez? Baina bai, egoera larrian daudenak, eta behar dutela nola joala laguntzea egoera hori. Eta gero gainera, nik uste eskubidea ere badutela beste egoera, bereziki emakumezkoak. Honen aurrean, berri hon bat emango dizut, okerrez baldin banago, aipatu duzu soldata minimoa, uste dut, igo berri dutela 1.221 batera. Zein da bakarrik bizi diren pentsiodunen egoera? Ez dakit, garbiki esateko zein den bakarrik bizi diren egoera, ez dakit zen izan daiteke. Guk hor bai badago edera, gizarte segurantzak ordaintzen duenean, badago esaten dena, da persona bakoitza bizi dena kobratzen du kantitate bat, bikotearekin bizi denak beste bat kobratzen du, eta bikotea bere gain ez duen personak ere beste kantitate bat kobratzen du. Orduan hor badago. Hortik aurrera egoera, nitzek ausartuko esatea zenbaten, orduan batzera. Eta gero dago, lehen aipatu ditut gutxieneko pensio horiek, dago Nafar gobernuarekin ere, Nafar gobernuak eta Euskal Herria Bilduk, aurtengo aurrekontuetarako egin zuten akordioa gutxieneko pensio hori nolabait osatzeko eta gehigarria modura eta ailegatzen zen 1.100 da zera. Orduan horrek esan nahi du hor ere badagoela beste egoera bat. Eta egoera hori da estatuan dagoen leku bakarra, komunitate bakarra. Eta orduan hori ere pixka bat zehatzen du, ez? Eta gero aritu gara errenta garantizatuaz, baina hori zehatuko du beste momentu batean. Bai, barkatu, eta gero aipatu duzu gutxieneko soldatarena, bai, egia da. Atzo uste dut adostu zutela, eta datorren astean gobernuak onartuko doia ofizialki. Igoera da 3,1, egia esan ez dira gehiegi pasatu. 3,1 gutxieneko soldatarekin ez dira. Baina, igotzea da, eta egia da IPC 2,7 igo dela. Baina 4 dezima bakarrik olako zarata ateratzen dute, eta azkenean edukia ez da beste mundukoa, ez? Horrengatik pixka bat. Eta hor zegoen zalantza bat, eta Nafarroan ere badago zalantza bat, eta da 1.221 hori 2,4 ateratzen da 17.080 uste dut, 84, olako zerbait ateratzen da. Eta Nafarroan egin dituzte IRPF-aren taula berriak, eta minimoa jarri dute 17.000. Eta estatu mailan ematen du hoiek egongo direla nolabait esentoak IRPF-aren zera hori eta renta aitorpena hori egiteko ere. Ikusiko dugu Nafarroan nora geratzen den, baina hor mugan dago aukera hori. Baina bai, ona da pertsona horiek egotea nolabait libre errentaren aitorpena egitetik. Beti da aurropasun. Zer dakite gazteek pentsioen inguruan eta zer jakin beharko lukete? Ze galdera. Gazteek, hemen ere ikusi beharko gure gazteak eta gazteak. Ez dira, ez zuten ditu gazteen iritziak eta horrek ez duzen nahi gazte guztien iritzia hori dela. Beraie pentsatzen dute ez direla ailegatuko jubilazioa. Eta orduan, ez dagoetela orain borrokatu beharrik kotizazioak altuak izateko, ez soldata altua izateko, baizik eta egunerokoa. Niri eman zaidazu orain, edo hilabete hontakoa, eta gerokoa, gero torriko dira. Eta askotan horrek eramaten ditu, pentsatzera, igual, hobetoago daudela, pensio fondo batean sartuta, eta ez gizarte segurantzara kotizatuz. Baina hori ere, falsoa da, eta gaina trampa da, eta etorkizuna txarrekoa. Nik uste dut, defendatu behar dugula, pensioen sistema publikoa, azkenean orain arte horrek ekarri du pixka bat oraingo adinduen personen egoera, ez? Eta nik uste dut hori defendatu behar dela, eta zera. Hori galdetu behar nizun, arriskuan dago pentsioen sistema publikoa? Nik uste dut ez. Oraingoz ez behintzat. Pentsioak igoko dituzte asko gutxi, baina pentsioen zera nik uste dut sistema ezin dela, hori izango litzake izugarria. Claro, eta egia da, badaudela enpresa asko,
pixka bat, ari direla defendatzen, beraien, pentsio fondoak ez dakit zer badakina. Nik jendeari esango nioke, ez kasu gehiagi egiteko oso ongi jazten duten pentsio fondoi, eta benetan sinesteko sistema publiko bat behar dela zera. Eta horre sistema publikoa balio du, osasun gintza, balio du hezkuntza, balio du gauza guztietara. Eta sistema publiko hori alaulakoa bada, saiatu behar gara hobetzen. Eta ez hainbeste kuestionatzen edo zalantzan jartzen. Eta nik uste dut, orain arte behintzat, sistema publikoak emaitza honak eman dituela. Bai, gertatzen da gaur egun agian sistema publikoak ikusten baldin badezu onurerik ez dizula ematen, ihes egiten duzu beste nunbaitera eta ez duzu borroka egiten, ez da horren alde. Bai, hori garbi dago, hori ematen ari da, eta egia da, adinekoak ez dago aukera gehiagirik gaztegin hitz egiteko ez, gauz horreta, hori, igual sindikatuak eta partido politikoak egin beharko lukete. Baina gaztei, benetan, adinekoak behintzat, onurak atera dizkiugu sistema publikoari, eta hori nabaria da. Eta esango nioke beraien gurasoetan ikusteko, ja ongi edo gaizki joan zaien sistema publiko hori. Eta horren arabera, ikusteko zer egin. Zergatik da garrantzitsua mobilizatzen jarraitzea? Gure kasuan, alde batetik, sistema bera defendatzeko, orain esan duguna, sistema defendatu beharra dago, eta ez dugu katuko, badaudela indar politikoak baino gehiago sistema hori aldatu nahi dutenak, eta orduan hori defendatu behar da. Hori behin defendatu behar da ere, gutxieneko pentsioak igotzea. Eta gutxieneko pensioien artean, pensionistoien artean, emakumezkoak egonez, lehen aipatu dut, zorra hori kitatu beharra daukagu emakumezkoekin. Eta zen azken finean, pertsona horiek lanean aritu dira, doainik aritu dira, eta oraindik jendarte honek, gizarte honek, ez diote beharraina eskertu. Eta hortarako behar da gehigarriak behar dira. Hortik, Nafarroan guk esaten dugunean gutxieneko pentsioa, berdin, gutxieneko soldata, da nolabait, zera hori, arrakala hori gutxitzen joateko. Ez dugu konponduko mundua horrekin, baina bai laguntza modura balio dezakela. Horrengatik esaten dugu, jarraitu behar dugu, eta urtero hor gaude. Eta Nafar gobernuak eta talde parlamentarioak aurrekontuetan haulako aurrera paso txiki batzuk ematen ari dira, hori bultzatzen segitu behar dugu. Ez dago gulako beste soluzio horik, Eben hitz egitea erresa da, idaztea ere erresa da, baina kalean ez bat zaude, ez dago ezer, ez duzu ezer lortzen. Orduan, pentsatzen dugu, igual gara eskola zarrekoak eta horregatik, baina pentsatzen dugu, zerbait nahi badugu, borrokan egon behar garela. Horregatik, astelenero, egoten gara udal plazan, edo Nafarroan beste herri batzutan ere egiten dira olako ekitaldiak. Eta jendeak zer egin dezake? Pentsio duna izan, ala ez izan? Lagundu, babestu, sinestu sistema publikoa. Zeren, azken finean, zerbitzu publikoak denok modu batera edo bestela jasotzen ditugu edo hor daude eta erabiltzen ditugu. Orduan, zerbitzu publiko horien artean pentsioen sistema defendatu eta bultzatu. Nik uste dut hori egin dezakeguna aurrenekoa dela. Zer eskatzen diozue gobernuari edo instituzioei? Instituzioei momentu honetan gu gaude buru belarri gutxieneko pentsio hori, Nafarroan aipatu ditut 21.000, horiei gutxienez osagarri bat ematea gutxieneko soldataraino ailegatu arte. Oraindik falta da. 1.100etan gaude momentu honetan, orain arte zen 1.184, baina hurbiltzen goaz eta hortan segitu behar dugu. Eta ze mezu bidali nahi diozue gizarteari? Gizarteari laguntzeko, gure aldarrikapenak kaleratzen, aurrera eramaten, eta gero zerbitzu publikoa defendatzeko. Bukatzeko pare bat galdera botako dizkizut. Zein da pentsioen inguruan izan beharko genukeen utopia? Utopia, pentsio bat, bakoitzak pentsio bat izatea bere bizitza aurrera eramateko ainakoa. Hori, zeren bestela ez da posible. Eta gaizki dauden pertsonei ere laguntzeko bizitza doain bat izan dezan aurrera eramateko. Eta hortarako behar ditu zerbitzu publikoak
behar ditu diru sarrerak, diru laguntzak, eta olakoak. Orduan hori eskatuko nioke izatea. Eta bukatzeko, zergatik da pentsioen borroka guztion borroka? Lehentxe gurexeago denok pensiodunak edo izango garelakoz. Eta direnak, gazteak, heldu dira pensiodunen seme-alabak izatetik, eta beraz, beraien bidea hor dago, egin dutena, eta bere bizitza ala olakoa bada, da bere gurasoei esker, gero berak ere egin izango du. Baina nik uste dut, pixka bat, beraiek eredu bezala hartzea beraien gurasoena, eta saiatzea beraiek aurrera eraman duten sistema publikoa. Bueno, Santos, mi esker, galderei erantzuteagatik eta etortzeagatik, aldarrikapen hauek egiteagatik, eta gonbidatuko zaituztegu beste batean. Bai, eskerrik asko zuei eta gizan, bale? Oso ondo. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.200.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik, astelehen arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.